Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santu izenean, Jauna zuekin. Ongi etorri, hemen bildu gara, lehendabizi nahi gabetan aurkitzen dire gure adiskide batzuei, gure maitasuna, adiskitasuna, eta laguntza dirazteko. Zuen nahi gabean ez zaudete bakarrik, elkartzeko. Eta ere, otoiz egiteko, sinisten dugulakoz, gogoan dituela Jainkoak, Juana Mariren bizitzan zer izan den egiazkorik, ederrik, goresgarririk. Eta onar dezala Jaunari, bere onduan. Lehendabizi aitor dezagun pekatorio garela. Erruki Jauna, Kristo erruki, erruki Jauna, erruki dakigula Jainko guzi saltxoa eta gure pekatu abarkaturik eraman gaizala betiko bizaran, egin dezagun otoiz. Jainko Jauna, zure semea gurutzean hiltzean nahi izan zenun, gu etxaiaren menpetik ateratzeko, iguzu pizteko grazia iritsi dezagula. Zure seme Jesukristoren bitartez errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Entzun dezagun Jaungoikoaren hitza. Isaias profetaren liburutik. Jainko Jaunak hitz egiteko trebatu nau, eroriei adore hitza emateko. Goizero dit belarria ernerazten, ikasleonak bezala entzun dezadan. Jainko Jaunak belarria ireki dit, eta nik ez diot aurka egin, ez atzera jo. Bizkarra eskaini nien jotzen indutenei, masaila bizarretik tiraka aritzitzaizkidenei, ez nien aurpegia saiestu irainei eta listuei. Jauna dut laguntzaile, horregatik ez naizkik hildu, horregatik gogortu dut aurpegia, arkaitza bezala, baitakit ez naizela lotsagarri gertatuko. Ondoan dut defendatzailea, nork eramani auzitara, aurkez gaitezen elkarrekin. Nor du nirekin auzirik? Datorrela. Ara, Jainko Jauna dut laguntzaile. Nor kondenatuko nau? Jaunak esana. Eskerra,
Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristo Evangelioa, San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, 12etako batek, Judas Iskariote zerizanak, apaizburuen gana joan eta esan zien. Zenbat agintzen didazue Jesus zuei eskura emateagatik? Haiek, zilarrezko 30 txanpon agindu zioten. Orduz gero, Jesus haiei eskura emateko egokiera bila zebilen Judas. Legamia gabeko ogien jaiko lehen egunean, ikasle Jesusengana hurbildu eta galdetu zioten. Non nahi duzu Pasko afarirako prestaketak egitea? Jesusek erantzun zien, zoazte hirira, halakoa gana eta esaiozue. Maisuak dio hurbil dela haren ordua, eta zuen etxean ospatu nahi duela Paskoa ikasleekin. Jesusek agindu bezala egin zuten ikasleek eta Pasko afaria prestatu zuten. Iluna barrean, mailan zegoen Jesus 12 ikasleekin eta afaltzen ari zerela esan zuen. Benetan diotsuet, zuetako batek saldu egingo nau. Ikasleak oso goibeldurik galdezka hasi zizaizkion banaka. Nik ote jauna? Hark erantzun. Nirekin plater beretik jaten ari den batek salduko nau. Gizonaren semea badoa, liburu santuek hartaz dioten bezala. Baina doakabea gizonaren semea salduko duena. Hobe zukeen jaio izan ez balitz. Orduan, Judasek salduko zuenak galdetu zion. Ni al naiz, maisu? Jesusek erantzun zion. Zeuk esan duzu. Jaunak esana. Eskerraz. Juan Amariren azken agurrean gaude, eta hileta bat ospatzen ari gara, justo aste santuan ateetan. Eta zer ospatzen dugu aste santua? Pues aste santuan ospatzen dugu maitasuna. Baina hitz hori, pues behar bada ez da edozein maitasuna. Gu ospatzen dugu benetako maitasuna. Guk behar dugun maitasuna. Merezi dugun maitasuna. Jainkoaren maitasuna. Azkenean, edo egun bakoitzak ospatzen dugu jainkoaren maitasuna, baino modu desberdinetan. Bihar, ostegun santuan, azken afaria da Jesusen maitasuna eta gurekin egon nahi du Jesusek. Eta horregatik, erabakizun meza asmatzea, inventatzea, gurekin egoteko, gure barnean sartzeko geratu zen gordeka, ogitardotan. Azkenean, Jesus da jangoikoa gordeka. Lehenbizi, Belenen eta bere bizian gizon bezala, eta orain sakramentuetan gordeka ogitardotan. Hori ospatzen dugu bihar. Ostiralean ospatzen dugu ere maitasuna. Baina maitasun hain handia, maitasuna bere bizia ematen duena. Juan Imariren bizitza, bere bizitza zen, bere denbora, bere gogoak, bere ekintzak besten alde, bereziki familien alde. Juan Amari eta hainbeste emakume, bere garaikoa, zen hori. Eta gureza da eredu bat.
Eta bere bizia, pixkot Jesukristoren bizia da, bezala da. Bere bizia ematea besten alde. Maitasun haundi bat. Eta ja, larun bata gabaz, igandean, igandero bezala, ospatzen dugu maitasun bat heriotza garaitu duena. Jangoikoak ezin du maitatu urte batzuetarako. 80 edo 100 urterako. Eta gero ja ez du maitatu gehiago. Gu hemen lurrean maitatu nahi dugu betirako. Eta horregatik badugu itxaropena badagoela zerbait heriotzata gero. Jangoikoak maite gaitu betirako. Ez bakarrik 100 urterako. Eta hori zibertzatzeko Jesukristo hil zen, bino piztu egin zen. Hori da gure itxaropena, gure fedea. Maitasun, gure maitasun txikia, eta da jangoikoaren maitasunen zati bat. Eta jangoikoaren maitasuna betirako maite gaitu. Bai Juana, bai gu guztiok. Horregatik, hileta hontan maitasunari baietz esan behar diogu. Jangoikoaren maitasunari baietz. Nola maitatu dezagun elkar. Hori esan zuen Jesukristok bere oinordoko bezala. Agindu berri bat emango dizuet. Maitatu ezazu elkar, nik, ez edozein modutan, nik maite zaitu zedan bezala. Eta orain zutik luzakutuko dugu gure otoiza abesti honekin. Eska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoizak asko dezake, arenarekin elkartuz. Akuzu jauna, dilau zeruan, betiko bizi lekuan. Kristoren azen aitak deitua, arekin bizi tailtzera, aitak dezala eraman orain, Kristorekin berpiztera. Akuzu jauna, dilau zeruan, betiko bizi lekuan. Heriozonek aideta lagun, asko ditu jotamindu, baina jaunaren agintzak beza, minori gozat arindu. Akuzu jauna, dilau zeruan, betiko bizi lekuan. Entzun, jaun errokiorra, gure eskaria pala, Jesukristoren bitartez. Amen.
Zenideok egin dezagun otoiz, guztio batean Eliza osoaren oparia, jangoikoari eskaintzerakoan, jauna goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jauna eskaintzen dizugun doai hau, eta egizu zure biozonez, zure semeren ekaldia sakramentuz ospatzeak, iritsi ezaizkigula bere fruituak. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerra jangoiko gure jaunaren. Eokidabai eta zuzen non naita beti zuri eskerrak ematea. Jaunaita guzti santu, jangoiko alguziun betirekorri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Ari zaizkigu urreratzen, haren ekaldi salbagarriaren eta piztuaren arigarriaren egunak. Horietan garaitua izan da, gure betidaniko etxaia. Eta horietan, ospatzen dugu geure erospenaren misterioa. Honen bitartez, zura hunditasuna aitortzen du aingeroen taldeak, beti poza elkarturi zure aurrean. Onerezazu jaunaien gorespenekin bat egin dezagula guk ere geure kantu hotxak. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena. Santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunonena. Eruta lurra, duten, zure almena. Osana zuri zeru goietan, osana ta oralpena. Edekatua orain gabetik, gure gana datorrena. Zuri zeru goietan, osana ta oralpena. Bedeinkatua orain beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, santutasun guztien iturri, egitzazu bada santu ogiar dagoez zeure espiritu isuriz. Jesukristo gure jaunaren gorpuz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz buruzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Barzazue eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta dan guztiok ondatik. Hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ien Kristu zeran akana, zo berriz etorri arte, hau deko hau berri hona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura goratuz, biziaren ogia eta saenkaliza eskaintzen dizkizugu,
zuri eskerrak emanez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palik eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure eta Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Liz gizon guztekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Juan Amari eta gure hildako guztiak ere. Aritzazu zeure aurpegiaren argita. Errukizak itziko barren guztio betiko bizitza iritsi dezagun. Hangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Miguelekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorez zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jaita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta gaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbazak egindu erakutsiari jarraituz, itxaropenez kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izarredi zure izena, etor beti zure reinua, egin beti zure magia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzuak, egun ontako ogira, barratu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barratzen diregun ez gero. Ez gaizazun ziten taldidan edortzen, Añan atera gaizazu, gaizetik. Atera gaizazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbazailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zureak ospe aindarra neta beti. Jesukristo gure jauna, zuzara gure bakea, eta bihotzu mutuak jainkoaren izkietzen dituzu. Begira, zeure elizaren sinmisenari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, erreget bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. emaiozu pakea elkarri. Akea zurekin. Akea zurekin. Akea zurekin. Jangoikoaren bildotxa, zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zenduzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zenduzu munduko pekatua, maiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duen azoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna ni ez naiz inor zune esean sartzeko, ezazuiz bat eta sendatuko naiz.
jauna itxaroput. Jauna itxaroput. Egin dezagun. Jainko aguzunan, misterio hauek ospazean zure semea bat hil zela aitortzen dugu. Emain duzu gogo bihotza sinistea. Herioza horren bidez betiko bizia eman diguzula, eta bereziki Juan Amari. Jesucristo bitartez. Amen. Eta gain, egingo ditugu bi keinu. Itxuriko dugu urberen katua utxaren gainean, gogoratzeko Juan Amariren batailua, eta egoko da gure otoiza intzentsua bezala.
Ireki zaiokizu jauna, Juan Amari, gure arrebari, argi, tapak eden zure etxea. Beren aldia ospatu baitu, Pasko sakramentua, Jesukristoen bitartez. Amen. Honean, partetik, mila esker denoi, zuen presentzia, zuen kompainia, zuen otoizarengatik momentu xamin hauetan. Eta orain, jakoikoaren bedeikapena jasoko dugu. Hau da zurekin, eta zure espirituarekin. Bedenka zaizatela jangoiko alguzkidunak, aita, eta zenean eta Espiritu Santo da. Este santuko gutegiak bakarri goratzeko, orain zuen malago prozesore bat, eta biak amarketan hartu ospakizuna. Gero ofizioak, hemen zazpitar ditan, bihar, eta ostiralean, 6 gaubeia, agaseko amarretan. Zoazte jautaren jakea,